Eta gauraino ez du gelditu, goizeko gintza txistulari taldeakin atabana joten jarraitzen duelari. Zarozko bandan eta Getaiko bandakin alaitu ditu gure herritako kaldiak. Eta Sanpelayotako danborradan hasieratik bandera eramaten, barreia jotzen eta urpekoakeko zuzendari bezala aritu da. Zorionak Carlos Etxarte eta zuria da Sanpelayo zuzendari magia. Festak hasi dio bezala bukatu ditu dira eta familia eta launarkian ondo pasa. Eta zirtzuak izan! Arranok Kabia elkarteko jendearentzat. Oso kezkatuta gaude, egoitza indarrez kendu eta itxi nahi digutelako. Horren bestez, gerta daiteke oraingo hau izatea danborradan parte hartzeko izango dugun azken aukera. Horregatik, zail egiten zaigu aurtengo danborrada normaltasunez bizitzea. Eta zuen gana jotzen dugu, egoera uler dezazuen eta ahal den neurrian zuen babesa eman dezazuen eskatzeko. Mila esker Arranok Kabia elkartearen partetik. Ia datorren urtean guztiok hemen elkar gaitezkeen. Lortuko dugu!